Hmm? Hmm. Mila sortzi deun da goita mairuan jaiozen arrasaten. Txikitan, bere familiarekin baionan erbesteratua, Frantzian eta Britanean burutu zituen ikasketak. Aita eta nahin oinordeko iasker abetaztu zen. Ezkuntzarekiko interes filantropikoa zela medio, eskola bat eraiki zuen bere jaioterrian, mila bederatziren eta bian arrasateko eskola eraiki ondoren, bere lan filantropikoa herrialde osora zabaltzea eta gipuzkako beste herri batzuetako eskolak sortzea erabaki zuen.